Arte indo unak inbentzat oso gustora gauz, eta bueno, bai, mainarian neuker ez nahan ez dutzen, errixea, sekula honbeko errixea, eta bueno, gauza politxateakoa, errixea politxateakoa eta jendia jator. Ondo bila euskero, danian dago jende kuriosua, baina, bueno, ongera, ja, bueno, Irenek inbita uno bere etxera kafi hartzea, Ramonek piperrak erretzen erakutsi dira, eta beste ima jendekin egon gera, adibidez, eta jende ona, mainarian.